Azpimarratze Iparragoa segura ospatzea gogore badala, udaletxean arro sentitzen dela hortaz. Eta bideo hortan segi behar deula, hemendik aurreare, bai herritarran arteko lotura sendotzen laguntzen dolako, eta nola ez, Euskal Herritarren arteko lotura eta Euskal Herrien arteko lotura sendotzen laguntzen duelako ez. Horre handi bat enetzat izno baten ertia iparraldetik eta baigorritik zer dion, Iparrego ekitaldi bat bezala, adu bai zenbait urte lan hortan aigiela, gure aldetik militante bezala, abertzale bezala, izan girela zubi lan horitan, baigorrin dakizen bezala, badu bai berrogei bat urte hasi ginela Nafarroaren eguna ospatzen, eta segitzen dugu bide hortaik. Bide beretik Iparregok egiten du bere lana, egitura batzuk geroztik sortu dira, ala nola udalbiltza, eta tresna horik beharrezkoa dira. Ez da jause irabazik, ez da jause eginik, baina loturak sendotzen ari direla ohartzen gira. Guai instituzionen aldetik iparraldean ere dakizin bezala egoera berri batian gira, instituzione berri bat, naski ez dugu ono geuse jardetzi, autonomiaik ez dugu, edo ez dugu ono independentzia, mariruski, baina bide hortaik goaz, eta uste lehenbiziko urratsak eman diela. Eta urrats hori egin dira, uai hartio egin ditugun ekitaldi guziei esker. Erren nahi du, uai hartio sinaurri lan bat egin dugu, bakotxa gure aldetik, gure bidean anitz zorion zautu dugu ere anitz memento ilun. Ez dut hemen erakutsiko, badakizi egoera nolakoa den, bai hemen eta bai han ere. Baina bide beretik segitzen dugu eta guai lorpen tipi batzuk baditugu, eta uste bidea erakutsi dugula nolakoa behar zen izan, eta bide beretik beharko dugula segitu hainiz urtez. Orion, mil esker deneri eta segidezagun horola. Egunon, barkua euskara ez dakit. Bon día, moltes gràcies per convidar-nos. Us decía que ha sido un placer desde Cataluña poder venir al Iparragoa, porque consideramos que es fundamental trabajar la unidad de la lengua y de la cultura. Una cosa que nos une tanto a los catalanes como a los vascos es que tenemos el territorio seccionado entre el Estado español y el Estado francés, y ciertamente son dos estados que una de sus principales armas contra la población que no se siente parte de su proyecto político es intentar destruir y acabar con la cultura y la lengua. Esto lo hemos vivido en Cataluña y en los países catalanes seguro también lo habéis vivido aquí en Euskal Herria, y en ese sentido una cosa que hemos aprendido en Cataluña es que es fundamental tener pues una cohesión y trabajar para que la lengua sea un elemento vertebrador de la sociedad y que nos ayude pues, a trabajar como pueblo unido, porque sin esto nos van a intentar hacer desaparecer, y en ese sentido pues vemos con mucho entusiasmo estas jornadas que realizáis aquí de unidad entre Iparra y Egoa, y os animamos a que esto sea algo que dure para siempre y que no dejéis de luchar por vuestra cultura y la tradición y la lengua. Muchas gracias. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko beste urteotez gonbidatze gaitxik Iparragoa ekimenera eta ekitaldi instituzionaletara, eta hasteko zoriondu bai udala eta bai batez segurako herrixo beste urtebetez ekipen hau aurrera eruteko kapazitatea eduki duzuelako. Bizkatu udalbiltzatik batzuk jaingo duzue, baina 2017 urtien udalbiltza bizkat berantolatzek eta prozesu baten jarri zan. Eta bizkat resumen txiki baten, prozesu honek emon dagoena, izen da, garai honetan eta bizkat iparraldeko ordezkari izan dugu modun bebai,
mugimendu desberdinek da Ipar Euskal Herrien, Hego Euskal Herrien bai, baina sekulo baino beharrezkoa dela Euskal Herriko instituzio publiko bat, Zazpi lurraldik barneratzetsune pixkat saretze eta Euskal Herrien barneko ezin horretan. Eta parte hartze prozesu honetan urten dana da, batez be, udalbiltzan lehentasuna izen bideugula, hori da, Euskal Herriko saretzie eta barneko ezin horretan indartzie. Saretze hori udaletatik haratago gaina be, batez be, Euskal Herritxarren arteko saretze eta Herritxarren arteko saretze hori beharrezko dela. Eta zer esanik ez, Ipar-Hegoa ekimenak, hildo horretan, bai saretzen da, bai barneko ezin horretan, bete-betien bat itzen daula, ez da, udalbiltzan gaur egungo hildo nagusi horrekin. Esan dago moen, zori sondu barri dobe ekimena horre dutaren, uste dute 3. urtie dalaia, eta zeuru arrakastatxu izango zuela urtengo ekimena be. Gure aldetik, konpromisue mantentzie, udalbiltza laguntzeko modala beti olako ekimenetan, herri desberdinetan eitzen dizenetan, eta gure apustu izango dela amendik aurrera ekimen honeko aldala herri gixeutara zabaltzie eta kitxinaka itxinaka, ekimen gitxi horrekin helburu lortzen juteko eta aurrera itxeko.